Kaixo, atzaldeon. Bueno, gaur izango da, euskerako esateko kurso honetako, bintzat online parte honetatik azkenengo saioa, ninguna, urmantzat. Eskerrik asko, saio honetan hor egon zare indan hori, espero dut, aurrengo kursuan klase presentzialak izatea eta danok aurrez aurre ikustea, aurpegisak ikustea, maskariekin badabe. Hola dan. Eta, bebaia guztiak usaten komentaia, bintzet, oinatiko jentiantzat, edo oinatik lana egiten duzuen antzat, maiatzian ziar, proposatukula egualdi hona egiten dagoenean, jogako saioak, ostegun arratzaldetan kanpoan, al aire libre, Torre Hoteleko kanpoko zelaitxuan. Orduan, izango da zerbait jola nahiko informala, konpromiso barik etorri halko zareina saio bakoitzera, eskatuko da, abixaitea, izango da borondatian truke, eta, bat emat interesauta balin bau, idatzi, bale? Bialduko informazio gehiago. Eta, hoxe, azkenengo klasia izan da, nire energia, purtsu bada, zelebrazioarako edo, Eta gehien batez, gustatuko izaten inbitazioa praktika honetan izatea zelebraia edo ospatzia, euskeraz, gu garena, bere osotasunean onarketara, fizikoki, mentalki, emozionalki, gure argitasun eta iluntasun danakin, gure gustokoak dian eta hain gustokoak ez dian gure parte danakin. Eta, emozionalki izan barik, nik uste bizi garela gizarte baten emoten dauela egon bigarela beti ondo, beti pozik, beti, ez dela permitiken, egotea triste, egotea azarre edo. Orduan, inbitazioa izango zen apurtxo bat onarketia gu garen dana, eta permitikia sentitzen duna izatea garena, eta horrek ez da gure esatea ez garenik saiatuko hobeketan edo aldaketan, baina, bintzat, espazio bat itxi, pasaien dabien horreri gure barruan bebai, izan biharrian ez jaretea, ate bat iztea edo inkluso igezitea, hori dana hor barruan geldiketan dela gero eta bihurketan da edo tentzino baten edo gaixotasun baten edo zerretan. Orduan, espazio hori ereitea gure garen dana, gure parte polit eta sakarrakin onarketara. Izango da praktika bat, apur bat oinarte inun gauzak praktikaukuna eta apur bat gure osotasunakin konektaukuna. Hartu postura komodoa, jasarrik hasiko gara lurrian, ez euki bilurrik, hartzeko altura bat, kojinak, blokiak, inkluso zilen jasarteko, horreko aztian zilen eroso egon bazinen, jasarri zilen, baina gogoratu ipurte zurrak, izango diala apoia jendianak, baldin bagoz jasarri janka kruzauta, gogoratu iztarran barrukaldiak, barrura eta atzera eroateak lagundu iten dauela, gure oinarrixa purtso bat finkaketia. Orduan, hartu jarrera hori, praktikan azteko, luzatu tronkua, deskantza eskuak eta suabe, itxi zuen begisak. Arnazketa sakon bat, hartu momentu bat, gure atentzio eta presentzia dana etorteko edo ekarteko momentu honetara, espazio honetara eta gureana. Eta inguna da olako eskaneotxo bat gure gorputz fizikoana bere osotasunean.
bai, gure gorputz fizikoko parte bakoitza rekonozien, sentien, ez? Kaso apurtxo bat iten, konektaien. Bai, igual dauzela gure gorputzeko parte batzuk ez horrela dakunak erdia abandonauta, kasori petxauenak iten. Orduan hasi hanketako bihatzetatik, rekorriu oinak, enpeine eta hankaplantak, zuen orkatiak, bernak, belaunak ez eskertu, zuen belaunari iztarrak, zuen mokorra, aldakak, sakrua, tripian beko partia, rekorriu zuen tronko dana, aurretik, lateraletatik, atzetik, saietzaldia, bularraldia, sorbaldak, lehundu zuen sorbaldak. Eta rekorriu zuen besuak, ukonduak, besaurriak, eskuturrak, eskuak. Bai, eskertu, gorputzeko parte bakoitza, eskutako atzamar bakoitza. Rekorriu zuen lepua, estarrixa, lehundu aldo zuen eurrixan, relajau zuen mandibulia, agua, espainak, zuen masaiak, begixak, bekainak, bekokisa, burua, belarrixak, dana. Hartu momentu bat, zuen gorputz fizikoakin bere osotasunean konektaiteko, rekonoziu, eskertu. Eskertu, zuen templo sakratu hori. Eta oineruan zuen begiradia barrurutz gorputz emozional horretarutz, ze emozio dauzor. Permitiu emozio dana iri egoten hor. Ez saiatu emozio batzuk baztertzen. Hine espazioa danantzat, eta askotan sentiu estuen gura emozio hori onarketan duen momentuan, baina bere injarra eta bere importantzia mapurtxo bat lehundu iten dira. Rekonoziu zuen pentsamentu bakoitza, zuen gorputz mentalera etortzen den, edo zer. Eta hasiko gara arnaziakin. Eta hasiko gara gure arnazia mapurtxo bat gidatzen, gure arreta hori ekarteko momentu eta espazio honetara. Hartu arnazia koronillatik, eruan zuen zoru pelbikoraino, eta botaten irrekorrido dana zoru pelbikotik bizkarrezurra zuan ziar koronillara. Direkzio hori ingu gaur. Hartu koronillatik bizkarrezurran baseraino. Eta bota basetik koronillara gorutz. Hartu koronillatik basera, espansin hori sentitzen, errotu hor lurrian eta botaten basetik koronillara. Berriz. Hartu koronillatik bizkarrezurran base zoru pelbiko horretara eta bota zoru pelbikotik koronillara. Azkena hemen. Hartu koronillatik baserutz, oinarrirutz, bota oinarritik koronillara. Eta oin hartu koronillatik bularraldera, bihotzaldera eta sentiu zuen kaja toraziko dana zabalketan. Eta bota zuen bularraldetik koronillara. Hartu koronillatik bularraldera, zabaldu, eta bota bularralde horretatik koronillara. Gogoratu ekspansio tridimensionala. Hartu koronillatik, zentrorutz, bularralderutz, atzerutz bebai, eta bota bularraldetik koronillara. Azkena ingu, bale? Hartu koronillatik bularraldera, eta bota bularraldetik koronillara. Hartu koronillatik bekokirutz, hirugarren begirutz, bekain arterutz. Eta bota hirugarren begitik koronillara. Berriz, hartu koronillatik hor, zentrorutz, hirugarren begirutz, bekoki erdixian,
eta bota bekoki erditik koronillara. Oin hartu koronillatik estarrira. Bota estarritik koronillara. Hartu koronillatik horre estarrira lepuan zentrora. Eta bota lepuan zentrotik koronillara. Berutz jarraituko. Hartu koronillatik bularraldera berriz, lehengo moan. Bota bularraldetik koronillara. Berriz, hartu koronillatik bularraldera. Eta bota bularraldetik koronillara. Berutz goiaz. Hartu koronillatik saietzan artera. Plexus solarrerutz. Bota saietzan artetik koronillara. Esternoian azpixan berriz. Hartu koronillatik zuen plexus solarrerutz. Eta bota plexus solarretik koronillara. Berutz jarraiketan du. Hartu koronillatik triparutz. Silborralderutz, lumbarretarutz. Bota eta silborretik koronillara. Berriz hartu koronillatik tripalderutz. Eta bota tripatik koronillara. Eta guazen berriz baseraino hartu koronillatik, baseraino, rekorrido dana. Bota basetik koronillara. Hartu koronillatik basera, azkena. Bota basetik koronillara. Eta soldau arnazia, arnazketa naturala. Itxi zuen gorputzak gura hauen moan arnazten, sentiken dauen moan. Eta poliki-poliki zabaldu begixak. Hasiko gara lepua mobilen poliki-poliki, bale? Hartu arnazia belarri bat sorbaldarutz, burua atzerutz, eta botaten beste aldera. Zirkulo super txikinak. Bale, hartu alde batera eta atzera, bota eta bestera. Eta lepoko minasko balin bako bakarrekin got alde batera eta bestera begiratu, bale? Nahikoa izango da. Ordan zirkulo osuak esposku emuten, tipo alde batetik bestera. Pentsa hau konektau zuen lepoko txakra horrekin, ez? Zuen hitzak ataraten dian lekutik komunikazioa. Aldatu norantzia. Bale, zirkuluak beste aldera. Itxi begisa gura bozue. Eta fan suabe, ez? Rekonoziken zuen burua, aurpegisa eta lepua. Gure ez, tronkuan goiko edo sorbaldatik gora dauen parte dana. Oso ondo, eta mugimendua gelditu. Zabaldu bezuak. Bai, sorbaldatik eskutaraino hor, atzamarrak be aktibo, bale? Imaginau bihatzpotoluak giadatzen dozkula, eta arnazia hartzen bihatzpotolua gora eta atzera zabaldu zuen bularra eta behitu zeruruz. Eta botaten ez, borobilu, bizkarrezurra okotza bularrera, eta eruen eskuak urrin. Hartu arnazia eta guazen aurrera eta zabaldu aurria. Bularraldia estarrisa, aurpegisa, bota eta eruan, ez? Arnazia edo bularra atzerutz, eta zuen eskuak okotza bularrerutz. Beste bi, hartu bularraldia. Bai, goiko partian gauz geixen bat, bota eta bularra atzeru zentiu, ez? Hor homoplatuan parte hori. Hartu zabaldu. Bale, eta bota hor. Gelditu hor. Hartu eta bete atzekaldia. Eta botaten zabaldu aurria. Normalian ez du egiten berriz. Hartu atzerutz. Atzia, eta bota ustu, ez? Eta zabaldu aurria. Berriz, hartu atzia bete. Okotza bularrera, Eta bota behitu gorutz. Eta sentiu atzia libre. Hartu atzerutz. Azkena, bale? Eta bota hor. Oso ondo. Mobiu eskuturrak. Itxi begisak. Teruan atentzio eskuturrezku eta atzamar. Rekonozio zuen gorputzeko partea hau. Aldatu norantzia. Arnaztu. Eskertu. Bale, eta zabaldu egisa, gelditu mugimendua ekarrizkoak aurrera atzamar dana junta hau. Eta karri atzamarrak sorbaldetarutz. Guazen ukonduakin hartu ukondua gora, aldetara eta botaten bera erdira.
hartu gora aldetara. Bota berutz, erdiruz, venga berriz. Gura oso begisak itxi, ez? Ja behin mugimenduan sartzen garenean. Eta emun zentzu hori, ez? Onarketan garena, osotasunean, eskerketan, zelebratzen, ez? Gure barruan egoten. Aldatu norantzia. Oin bagoiaz bera, aldetara, botaten gora eta aurrera. Hartu behera, aldetarutz, bota gora aurrerutz. Eta berriz itxi begisak. Eta zelebra hau, zuen barruan egoten, ez? Gure privilegio bakarra da, gu bakarri dakegu, zer dan gure barruan egotea. Ikusi magia hori. Gure gorputz fizikoan, gorputz emozionalean, gorputz mentalian. Oso ondo. Eta poliki-poliki gelditu mugimendua, zultau eskuak, eta zutituko gara. Bale, orduan, zutituko gara, eta jarriko hankak, esterian balima zauzeola, esterian zabaleria, ez? Izalike referentzia ona, edo bestela, izalike gure mokorran zabaleria baino, zabaltxo. Bale, hasi gara burutik, sorbalda, beso, bularra, guazen plexu solarra, bai, parte hau mobitea horretarako oso ona dira torsioak, eta hemen hasiko garena izango da, mobilen gure tronko alde batera eta bestera, ez? Estimulaiten soltau besuak, soltau sorbaldak, soltau burua, eta ez fan poliki-poliki bajareten. Arnaztu, itxi begisak. Eta fan soltaiten zuen tentzioak, sentiu zela estimulaiten danez, zuen saietzalde hori. Igual lagotik botatea eskatuko zue gorputzak. Bota eta soltau. Oso ondo, eta poliki-poliki etorri erdirutz fan mugimendu hori geldiketan. Eta geldi dauenean zabaldu egisak. Eskua gerrira. Hasiko gara pelbisa. Orduan zirkuluak. Pentsau zuen zirkulua ez, dirigiten dozuela pelbisetik eta sakrotik. Hemen gure bigarren txakra hori ez. Mobiu. Sentiu zuen lumbarrak. Mobiu bebai ez, parte hori. Itxi begisak. Arnaztu eta eskertu ez, parte hori. Hor dauzen organo bakoitza, zelula bakoitza. Beste aldera, zirkuluak. Konektau zuen gorputzeko parte danakin. Eta ez, goazen kultibaitera zainketako ez, intentzio hori. Desio hori. Ondo trataiteko gure tenplua da, ez, gure ibilgailua da bizitza honetan. Bale, eta gelditu mugimendua. Bale. Hemendik zuen oinak itxi oin mokorran zabalerara. Doblau apurtxo bat hor belaunak. Eta eskumako belaunak egina jasiko gara. Jaso taloia. Eta tipo zirkuluak egin. Bai, eta sentiu zela zuen oinean bebai ez, aldaketan dan pixua. Orduan, belauna barrurutz, oina barrurutz, kanporutz. Eta hori, ekarri, kanpoti barrura. Bai, zirkulo, ez dira bapebe agresiboak. Eta ez da horreklarik, ez? Zela, ez da un teknikarik mobiuela una hor. Bale, bestia? Orduan, doblau, igual bisak apur bat, eta eskerra oin. Bai, pentsau apurtxo bat guruzuela ez, mokorra bebai gira hau. Oinak sentiu, jagabeko partian gauz. Aldatu norantzia. Barrurutz. Eta disfruta bor, bai, zaiatu, kientzen edo zen, ez dakit joan duna bien, bai, perfecto. Zainketa, bale? Oso, ondo gelditu, bisa batera. Kanporutz, barrurutz. Kanporutz, barrurutz.
barrutik kanpora. Vale, aldatuko. Tak, kanpoti barrura. Ai. Vale, eta geldi joingo gara. Oso, ondo. Venga, orkatiak eta oinak. Vale, eskumak orkatiak. Hanketako bihatzak. Zema kaso hau, ez? Gure hanketako bihatzairi. Super importantiak dira, ez? Gure hanketako bihatza bai. Aldatu zirkuluak eta hor bihatzan gainean bai, ez? Entio bihatzan goiko partia bai hor lurrian. Vale, beste aldera, bestia, ezkerra. Hasi, kanporut zirkuluak. Zaiatu hor bai, ez? Bihatzan goiko partia eta goiko partia bai. Ikuketan lurrakin. Beste aldera. Eta igual hemen ez, posible da bat sentitzea, inkomodo ez, ez duzko ditu eta gure bihatzak. Egotea, baina preparauta dauz. Eskertu ez, hanketako bihatz horrek eta emugero barnaza apurua bai. Venga, oso ondo. Gelditu, bazen esterila aurrera, bale? Venga. Topaukuta da esana, hankak mokorran zabaleran, eta guru errotu lurrerutz, bai, orduan, oin, bai eukiku gorputz dana, eta ez gara astuko besuakin bez, orduan, sorbaldak atzian, eskuak aktibo, bale, eta begisak itxiku hemen, eta izango gara konexio hori lurra eta zeruan artean, pentsau zuen gorputza dela kanal bat, ez? Konektaien dauena, zuen beko espazioa, goiko espazioa, aldektako espazioak, aurria eta atzia. Orduan, inhalazio bakoitzean pentsau dakotzuela ekspansio hori direkzio danetan. Exhalazioan lehondo. Venga, sentiu estabilidade hori hanketatik hartu arnazia eta hasi, zabaldu, inhalazioan ekspansio hori erabili, bota eta ustu lehundu. Formia galdu bari gorputzan azken, hirugarren arnazketa bat hemen. Hartu hanketatik koroniara. Eta bota koroniatik hanketara errotu hor eta zabaldu begisak. Hartu arnazia eta bi eskua gora, luzatu lateralak, zabaldu bihotza, behitu gora. Bota eta zabaldu bezuak lateraletara, doblau belaunak bihotza aurrera, ipurtezurra gora eta tronkoa zuen hanketarutz. Hartu arnazia eta luzatu tronkoa, zabaldu bihotza, horreinu sorbalda belarrikatik. Eta botaten doblau belaunak, eskuak lurra ikutu arte eta guazen hankak inatzera, eta lau hanketan gurot gelditu. Así que kokatu belaunak mokorran azpixan, eta eskuak atzamardanak ondo separauta, eskutur horreik sorbaldan azpixan. Hasi mobitu zuen tronkua era libre baten. Itxi begisak, eta sartu apurra zuen gorputz horretan, sentiu, oen geixen bat tronkua, burutik hasi eta zuen zoru pelbik horretaraino, baina bebaidako zuen lateralak, aurria, atzia, sorbaldak. Orduan, hasi, mobilen eta arnazten, edozein forma, ez dozte importa. Eta fijau apurtxoa ez zela sentikezaren mugimendu libre horretan, eroso zauzei, gura dozue instrukzio prezisu hauak, nun zauzei zuek, ez? Gustora, askatasun hori dakotzuenean, edo nahi xeu dozue jarraitu esaten dotzuena. Kontemplazio bada, dauen erantzuna dauela, ondo da, onartu, eta poliki mugimendu hori fango gara geldiketan. Orduan, lau hanketan gauzela, eskerreko hankia luzatuko. Eta jaso ingu zirkuluak belaunakin. Ez dozti importa ze direkzio segero aldatu ingu, hiru zirkulo alde batera, eta gero beste hiru bestera. Gurot mokorra mobiu, belauna, sentiu zuen oina. Eta gure hankia dauenean atzian, luzatu, eta kruzaukot eskumako hankian gainetik. Eta eskerreko hanketako bihatzakin lurra ikutukot, eta fango naiz, nire eskumako hor sorbaldatik begiraketara nire eskerreko oina. Eruan taloia atzerutz, eta eskerreko lateral dana sentiuku luze. Hartu arnazia eta eskerreko ez jaietzalde hori dana,
tronkoko parte hori luzatu. Eta botaten jirau apurtxo bageixau ez, eskumarutz ikusteko zuen oina. Beste arnazketa bat hartu ezkerreko lateral dan eranketako bihatzetatik bururaino. Eta botaten begiratu. Hartu arnazia eta etorri erdira, bale? Jarri ezkerreko belauna mokorran azpixan, eta ekarri ezkerreko eskuak lehengo moban atzamar danakin zorbaldara. Eta pentsau gukonduakin zirkulo horrek, hartu arnazia eta guazen urrin, gora, bota eta atzera, eta bera, mobiu zuen pelbiza bai. Bai, guaztez gure ukondo horrekin, iten zirkuloak, tronko danak jarraiketan xaula, lagunketan xaula, alik eta ez, espazio geixen okupatzen. Bale, eta aldatu, guazen aurrera, atzetik aurrera, eta gero atzera. Eta ezkerreko lateral dana, bango gara eskaketan. Oin ezkerreko aldiak ingabitz konektaien. Oso ondo, eta poliki-poliki guazen berriz lau hanketara. Bale, guazen eskumako hankiaz, luzatu, jaso, eta guazen belaunakin hiru zirkulo norantza baten, arnaztu, eta ber ze sentitzen du mokorrian, ze sentitzen du belaunian, klak, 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 klak. Pues igual, gozatu horrez, beste aldera, eta gorputzeko parte batzutan sentiuku limitazio geixau, beste batzutan sentiuku mobilidade geixau, hori gara gu. Eta ondo dau, bai, baina ez dut nagura, kostaten dan leku horreri kasurik ezitea bez. Orduan hemen hankia luze dakunean, kruzau, ezkerrera. Oinak ez, hor lurrera, eta nire tronkoa atzeko ezkerreko hor zorbaldatik besotik, gerturaketan da oinera. Hartu arnazia eskumako lateral lanera, eta botaten jirau, ezkerrera. Eskumako taloiak atzerut gura ufan. Hartu hor, eta bota jirau. Poliki-poliki etorri, bai, ekarri zuen eskumako belauna mokorran azpira, eta hartu eskumako eskua, bai, atzamar danak zorbaldarutz, eta eskumako ondo horretatik hasiko naiz, zirkulo horrekiten lagunduko xauela nire pelbizak, tronko danak, begiraldiak, inkluso. Hartzen fan aurrera, gora, botaten atzera eta bera, beste bat. Eta oin atzerutzazi, betik atzera, gora, hartu atzera, gora eta bota aurrera bera, beste bat. Oso ondo. Eta aurreruz gato zenean, eskuak zorbalda azpixan. Bale, apoiauen peinak eta junta zuen bibe launak. Eta guazen atzera, guru eskuak deskantzau, bale? Guazen beko kisa aberto ekarten duen lurrera. Bai, guru estimulau be, bai, gure hirugarren begi hori intuizioa, ez? Dala beste konexio bat. Orduan, ekarri burua, bekoki hori lurrerutz, eta ekarri eskuak atzerutz. Itxi zorbaldan pixua jausten. Eta hartu hemen 5-6 arnazketa saiatu inhalaziotan zuen atzekalde dana beteten. Badakigu postura oso nadala pausa batiteko barrura begiraketako. Gogoratu gabitzela ez garen dana bere osotasunean onarketako inbitazio horretan. Ez da gure esatea ez du nik aldatuko, bali madu zerbait esakuna guztaien, ba igual konsidera gueke aldaketia, mineztuna gura bez ez, ba hori ekidin edo igezin hortik, onartu hor dauela. Eta eskertu zure templo sagrau horren barruan, ba parte dana, korputzeko parte bakoitza, organo bakoitza, zelula bakoitza. Eta poliki-poliki ekarrizkoak aurpegi ondora. Fan oinezizkoak inaurrerutzez eta eskuan impulso horretatik lagundu apurtxo bat burua separau.
lau hanketara gatoz, belaunak orkatian azpixan hanketako bihatzak aktibaukot, eta nire eskuak iningot pasito bat aurrera. Bale, alderantzizko ubera gurot fan. Orduan, zapaldu eskuak egin zuen esteria hori, bai pultza purtxo bat iken, belauna jaso. Belaunak lusatu aurretik, lusatu zuen tronkua eruan lehenengo zuen pelbiza gorutz. Bale, ingo arnazketa hori koronillatik zoru pelbikora, eta botaten zoru pelbikotik koronillara. Berriz hartu koronillatik zoru pelbikora. Bota eta zoru pelbikotik koronillara eta lurrerutz. Bale, hasi luzaketan gura bozue lehenengo hanka bat. Gero bestia, arnaztu. Eta guazen berriz eskane hori gorputzeko parte bakoitza. Gure eskutako atzamarretatik hasi. Eskudanak, eskuturra besuak, sorbaldak, lepua, aurpegi hori relajau. Lusatu ondo tronkua, pelbiza gora gura dofan, eruan atentzin hori bebai, hanketaraino, taloitaraino eta hanketako bihatzetaraino, ez dauzela lurrian apoiauta. Rekonozio hanketako bihatzorrek. Oso ondo, eta guazen hankak inoinez eskutarutz, teria aurrerutz. Bale, hankak paralelo mokorran zabaleran, doblau belaunak, eta heldu zuen ukondo horrek. Solta burua, lepua, sorbaldak, homoplatuak. Eta arnaztu bez, koronillatik, bihotz alderutz, mobiu alde batera eta bestera. Rekonozio ez, gorputzan goiko parte hori bebai. Solta hau apurtxo batez eskaini beste momentu bat ezberdin ez dagoena oituta. Igual gustokoa da, igual ez. Baina diversitate horretan, aniztasun horretan bebai, eta esplorazio horretan dago apurtxo bat. Gure buruak ezauketia, sentitea, poliki mugimendu hori gelditu, ukondorrek soltau. Eta rebotau suabe belaunetan eta vertebraz vertebra guazen igoten. Eta da sana berriz, hankak lurrerutz, koronilla hori zerurutz, zorbaldak atzerutz, aktibau eskuak. Gorputz dana aktibo bero esotasunean bat zara. Zure oinetatik koronillara, eskutara, arnaztu ez ekspansio horretan, gorputz dana bere osotasunean lehunketan gorputzeko parte danak. Eta zabaldu begisa, saludo al sol tradizionala ingu. Hartu bi eskua gora zabaldu lateralak zabaldu bihotza eta behitu gorutz. Bota eta eskuak lateraletara ez, doblau belaunak eta inklinau aurrerutzutan azanara. Hartu arnazia eta eruen eskumako hankia atzera. Bale, apoio zuen belauna eta ekarri eskua gora zabaldu aurrea. Hartu berri, poliki goiaz. Eta botaten eruan eskuak hankan bi aldetara eta plantxa, tabla bat gara oin. Hartu arnazia plantxan, apoio belaunak, ukonduak zaietzetara, ipurtezurra gora, eta botaten proiektau bihotza eta okotza lurrian, eta gero karri pelbiza, eta jarri enpeiniako oinurriñoanketako bihatzak. Karri eskuak zuen zaietzetarutz, ukonduak bebai, arrastrau eskuak lurrian, eta arnazia hartzen zabaldu bularra. Estarrixa apurtxo bat. Botaten okotza bularrera, boroilu bizkarrezurra, pelbiza atzerutz, hanketako bihatzak aktiba, jaso belaunak eta alderantzizko ube. Hartu arnazia eta eskumako hankiaz paso luze bat hankia bi eskuan artera apoiau eskerreko belauna eta ekarri zuen besua gora. Bota igual hor. Eta hartu arnazia berri zabaldu gehitxu hau. Eta botaten eskuak hankan bi aldetara ekarri atzeko hankia eta ekarri tronkua bebai zuen iztarretarutz. Doblau belaunak eskuak lateraletara hartu guazen goraino, esku bisa junta hau eta bota eskuak bihotzan parera. Eta gorputzan ondora eta berriz hasiko gara beste aldera fateko. Hartu bi eskua gora, luzatu lateralak. Bota zabaldu eskuak lateraletara bihotza aurrera, ipurtezurra gora eta plegau horrutan azanan. Hartu eskerreko hanka hori atzera apoio zuen belaunak eta ekarri bezua gora zabaldu. Bota eta ekarri eskuak hankan bi aldetara jaso atzeko belauna ekarri aurreko hankia tabla bat sorbaldak atzian aktibo silborra.
Hartu arnazia hemen apoio belaunak, ipurtezurra goixan itxiu, konduak apunta usaietze darutze eta botaten bularra okotza, eta gero pelbisa, eta gero enpeiniak, urriñuanketako bihatzak, urriñu sorbalda belarrikiatik, eta hartu arnazia kobra, zabaldu bularra, estarrixa, bota eta guazen atzerutz alderantzizko ubera. Ezkerreko hankiak ingoiaz, hartu eta paso luze bat ezkerreko hankia aurrera apoio beskumako belauna eta ekarri inkorporau tronkua zabaldu besuak eta aurrekaldia bota eta guazen aurrerutz, atzeko hankia ekarri eta inklina hor. Doblau belaunak eta hartu guazen goraino. Esku bisa junta hau eta bota eskuak bihotzan parera. Itxi begisa pausa bat arnazketa bat. Eta bota eta gero eskua gorputzan ondora eta beste ronda bat. Hartu bi eskua gora zabaldu, lateralak, aurria. Bota eta tronku aurrera inklina gutan asanan. Eskumako hankiaz hartu, eskumako hankia atzera apoio belauna eta besua gora. Bota eta eskuak hankan bi aldetara jaso atzeko belauna tabla bagara, plantxa. Hartu arnazia plantxan apoio belaunak ukondo saietzetara ipurtezurra goixan eta botaten bularra okotza eta pelbisa lurrera enpeiniak lusatu sorbaldak atzera, arrastrau eskuak eta hartu aurre hori saietzak bularra zabaldu. Botaten guazen atzerutz ondo errotu eskuak aktibo banketako bihatzak eta alde erantzizko ube. Hartu eskumako hanka hori aurrera, apoio ezkerreko belauna eta zabaldu. Bota eta guazen aurrerutz ezkerreko hankia aurrera eta tronkua iztarretarutz. Hartu inkorporau goraino eskubisak zerura. Bota eta eskuak bularran parera eta gorputzan ondora beste aldia. Hartu bi eskua gora zabaldu. Bota inklinau aurrera. Ezkerreko hankia hartu ezkerra atzera apoio belauna eta zabaldu besua gora. Bota eta berriz tabla hori gara eta guazen jarraiketara hemendi, bai, belauna bularra okotza, retentzino txiki bat fanzan aztian moan. Enpeiniak atzera, sorbaldak atzera hartu kobra. Bota eta alderantzizko ube. Ezkerreko hankiaz goiaz hartu paso bat aurrera, apoio beskumako belauna eta besua gora. Eta botaten guazen tronkoaz aurrera, atzeko hankiaz aurrera eta inklinau. Doblau belaunak eskuak lateraletara hartu, oraino esku bisa juntau. Eta bota eskuak bihotzan parera itxi begisak, bi arnazketako pausa bat. Eskua gorputzan ondora eta hirugarren ronda bat ingu. Hartu bi eskua gora, lateralak zabaldu. Bota inklinau aurrera utanasana. Hartu eskumako hanka hori atzera apoio belaunak eta besua gora. Eta bota eskuak hankan bi aldetara eta plantxa. Belauna bularra okotza eutzi. Apoio enpeiniak hartu eta kobra. Bota eta alderantzizko ube. Hartu eskumako hanki aurrera apoio ezkerreko belauna eta besua gora. Eta bota guazen tronko danakin aurrera inklinau. Doblau belaunak hartu eta guazen goraino. Esku bisa juntau eta bota eskuak bihotzan parera eta gorputzan ondora. Beste aldia. Hartu bi eskua gora. Guazen energia mobilen, bota eta inklinau aurrera. Ezkerreko hankia hartu ezkerra atzera apoio belaunak eta zabaldu. Bota eskuak hankan bi aldetara aurreko hankia atzera. Belauna bularra okotza, exhalazio edo retentzioa. Hartu eta kobra. Bota eta alderantzizko ube. Ezkerreko hankia hartu ezkerra aurrera apoio belauna eta besua gora. Eta bota tronko aurrera atzeko hankia aurrera eta inklinau. Doblau belaunak hartu goraino esku bisa juntau. Eta bota eskuak bihotzan parera itxi begisak. Eta gelditu. Zela gauz. Apurtxo bat azelera guen jo ritmoa. Zela sentiu gara ez, urten garenean gure gebitzen ritmo horretatik. Inolako ez, beste eskaneo rekonozimentu gorputz fizikoana, mentalana, emozionalana, eta gogoratu gauzela ez apurtxo bat ospatzen, zelebratzen garena bere osotasunean izaten onarketan. Oso ondo, begisak zabaldu eskua gorputzan ondotara, eta guazen orekara, bale, zuaitza ingu, gaberse mouz.
Lituko gara, hasiko gara ezkerreko hankan. Bai, hemen bai dala fundamentala gure oinan apoioa. Hasiko gara apoia egiten bihatz potoloa, botolotik, eta loian barrukaldera. Saiatu zuen atzamarra, bihatzak aldo zuen dana separaiten, bihatz txikina apoiau eta errotu eskumako hankean. Bale, eskua gerrira, apenas dako dia pixurik eskumako hankan, bai hemen orekia topaien fangekea. Bale? Gure zuaitza zilike hemendik. Bai, igual bakarrik nau ikusten hemen ere hanketako bihatzeari pixu gutxiuk entzen. Belauna du girauta, eskumako alderutz. Bale, orduan fangeke igoten gure gemelorutz. Gustauko esaten ebitaitia belauna. Bai, hasike hemen da aukera perfecto bat, hemen be bai. Bai, bakoitzak behan atopauko da. Eta bestela, hemen ondo balin manau eta gura bu probau, izango zen ja iztarrera ekartea. Bai, hasike normalean eskuak lagundu bidau, orekatu gura bozoe beste eskuaz, eta eskumako hankaplantiaz presiona eskerreko iztarrakin hankaplantia. Bale, hor orekia topo dunean arnaztu, eta eskuak bata bestian kontra. Bakitzu presionaiak apurtxo bat lagundu iten dozt, zentraian. Aldu dut, orekia. Bale. Orduan arnaztu hor. Relajau agua, hemen. Fijau, hemen bastante kurioso izaten da ikustea gure aurpegixak ze gesto egiten dauen, orduan saiatu, detektaiten gestikulazioak eta apurtxo bat aberraldo zuen legundu. Eta hortik, jolastu geke besuaz. Bale? Besuak igo, lateralak luzatu, zorbalda belarriatik urrinu, gura usue zabaldu. Arnaztu. Beste bat. Eta poliki. Ez egin. Hartu momentu bat. Bale, hankabixadaku apoiuta, seguramente on ja igarreku diferentzia bat bai, ez? Eskerreskuin. Eta beste aldera fango gara, bale? Zabaldu begixak. Eta guazen kokaketara. Eskumako bihatz potolotik. Eruan ez, parte interno hori apoiau. Geixenetan hortik ez, iten duzku bigez, geixenetan. Gero bihatz txikina urrinu bihatz potolotik, eta apoiau dana hor. Bale, errotu eskumako hankan, orduan poliki eskerreko hankatik pixuak entzen. Bai, eskua gura oso gerrixan, gura oso zabalik, inkluso bat emate gura dago apoiau, apoiau. Orduan, jirau eskerreko belauna, kanporutz. Azigeke hemen. Vale. Ondo balimagoz, proba haueke ekartea gemelorutz. Gogoratu belauna ebitaitea gurula bai, artikulazio hori. Orduan, hemen ondo balimagoz eta gura bu proba apurtxo batez, pentsau apertura badala, ekarriku gure enpeinia iztarran barrura. Bai, eta hor presio bat egongo da, bata imaginau dala, bi aldiak batila. Eskuak bihotzeruz eta presionau bata bestetik ukondo bezabaldu geke. Arnaztu hor. Ze aurpegi daku, ze gesto daku, saiatuko gara lehunketan. Bale, eta guazen, gure arrama horrekin jolastera, bai, esplorazio bada, besua gora, gura oso ezabaldu, arnaztu hor. Igual frakak labandu egiten dira ez, niriak apurrat eskurri egiten da. Arnaztu azkena. Eta jausten bagara ez da pasaien ez, eta fijaua berzela trataien garen ez, jausten bagara, sarratu egiten gara, frustrau egiten gara, ze etorten da ez? Nabe bai interesantia ikustea reakzioak. Oso, ondo, berriz ez zerila aurrera, bale? Jauzelako aguro pasaien dan denporia. Bale, ingu olako sekuentzia edo flow txikitxo bat. Bale? Hola, apurrat lotzen, aurretik injun posturak. Zutikeko posturak, bai, gurot hasi txakra danak edo ez, energia zentro dana, bazia, zentrua, plexo solarra, bularra, eta bueno, hau apurrat gutxi, hau gero fango gara goiko partera. Bale, benga, orduan tadasana,
Bagara, ez, konexio hori lurra eta zeruan artean, ez gara ahaztuko, ez, sorbalda, besuak, atzamarrak be aktibaitianak, aurpegi hori lasai, begisak itxi eta bi arnasketa, ez, bueno, toma de kontakto hori, rekonozio zuen gorputz fisiko emozional hori bere osotasunean, eskertu, sentiu, eta exhalazio eta gero begisa zabaldu eta guazen, hartu bi eskua gora. Bueno, zabaldu doblau belaunak eta bota inklina. Oin tronkua luzatuko hartu eta bihotza zabaldu sorbaldak atzera. Bota tengua zenbera, eskuak hankan bi aldetara eta plantxa. Hartu arnazia plantxan, apoiaukot belauna, baina beraino bajau barik ukonduak doblau, eta ukonduak eta zaietzak altura horretan dauzenean apoiauen peineak. Eruan sorbaldak atzera ekarri zilborra gorut zabaldu zaietzak eta bularra estarrixa eta hartu hemen arnazia. Kobran variazio bat. Eta botaten bagoia ez eskuan laguntza hori gure, baina pelbisa mobiukot atzera aktibauko tanketako bihatzak eta alderantzizko ube. Hartu arnazketa bat, kompletu alderantzizko ubian ez eskutatik hanketako bihatzetaraino. Oazen eskumako hankiaz. Hartu eta ekarri eskumako hanka hori gora eta atzera. Botaten belauna bularrerutz eta hankia bi eskuan artera. Eta gogoratu pasuan oso motz geldiketa manaiz, eskuak hanketarutz eta atzeko hankia apurtxo bat atzera. Saiatu jarten aurreko belauna orkatian gainean. Eta atzeko iztarra ointakot luze lurretik separauta belauna. Vale, orduan poliki-poliki, eruan hankat bestian amoan, bai, mobiu barik ola gestua, zuen belaun bat bestian amoan, pelbisa apur bat bezarkatu eta ekarteko eskuak iztarrera. Oreka, hankak fuerte sentiuko hor. Vale, tronkoa hasi goten, bihotza zuen pelbisan gainera. Eta hemendik arnazia hartuko eta bi eskua gora. Relajau aurpegisa, relajau sorbaldak. Ben, aurrengo inhalazioan lateralak apurtxo bageixo luzatuko. Eta oin bakarrik atzeko hankia jiraukot, bai? Aurreko belauna mobiu barik atzeko hankia jiraukot eta besuak zabaldukot, gerrera bi. Nire atzeko hankia geldituko da esterian parte motzari paralelo. Aurreko belauna jarraituko da burkatian gainean. Dakot linea bat eskutik, aurreko eskutik atzeko eskura eta begiradia aurreko eskura. Arnazketa bat hemen. Eruan ezkerreko, eskua atzera. Guazen deskantzaitera aurreko iztarra, luzatu. Hartu arnazia eta eskumako lateral dana luze, eskua gora eta atzera. Eta botaten, ekarri, bai, hankia luzatu barik, eskua erdira. Gira aurreko hankia be bai, eta geldituko gara ez bi hankak, hor parte horizontalean luze. Hartu arnazia bi eskua gora. Karri hanka bat bestian amoan, bai, estabilidadia emugozt eta botaten guazen bihotza aurrerutz, eskuak ez, bai, haiten dien lekura, belauna doblau biabua haiteko lurra, doblau. Bale, eta guazen poliki-poliki, como eskuakin atzerutz. Bai, orduan, inhalazio bakoitzen, imagino gurozuela ipurtezurra gora eruan, bihotza luzatu, edo aurrerutz eruan, eta exhalazioan bihotza lurrerutz proiektau. Oazen eskuak inoinez, hanka bat erutz, bai, doblau barik belaunak. Aber noraino aiaiten garen. Torsino txikitxo bat hartukot. Bai, aiaiten masarei eskumako eskuaz, bueno, aiaiten zarein lekura, eskerreko orkatil, belauno lokezea, ekarri eskerra gora. Eta behitu zerurutz. Hartu hemen arnazia, eta botaten guazen lurrerutz, eta oinez eskumako hankarutz. Bale, eta orduan aber nun aldo zuen kokatu eskerreko eskua, igual da iztarran onduan, eta eskumakoa gora, torsino bat. Hartu hemen arnazia, eta poliki-poliki etorri. Oin doblau eskerreko belauna, eta guazen oinez eskerreko hanka horreterotz. Eskumia luze. Hartu erdira, eta oin doblau eskumako belauna, bai, eta oin estimulatzen du geixo gure mokorra. Bale, hartu erdira. Eta ezkerrera, oso ondo, eta hartu erdira. Eskumala gure aurreko hankia zala, bale, orduan jiraukot aurreko hanka hori, eta jiraukot atzeko hanka hori, eta apoiokot atzeko belauna. Eta saludo solian inoten moan, hartu arnazia eta bi eskua gora.
Eta guazen oin eskerreko eskuak inez, tipo atzerutz, iztarrerutz, gemelorutz, taloirutz. Hartu eta eskumako lateral hori zabaldu. Bale, eta botaten etorri. Venga, hartu arnazia bi eskua gora. Bezarkatu ondo zuen pelbiza eta botaten jira hau eskumako alderuz. Eta guazen eskumako eskua gerrira eta eskerreko ukondua belaunan kanpotik. Vale. Eta hemen, inotenian torzino hori eskumako sorbaldia atzera eruangot eta eskumako eskua eskerran ondora. Vale, así que geldiketa naiz, esku bat bestian kontra. Eta hemen, bai, reto moan, ondo dagoenak, probauleke, presionau eskuak eta atzeko belauna lurretik separau. Arnazketa bat hartu hor. Eta poliki, eskuak hankan bi aldetara, luzatuko taurreko hankia eta alderantzizko. Eta oinengot olatu bat. Hartuko tarnazia, bizkarrezurra borobilketan, sorbaldak eskuturran gainera. Eta dakotenean eskuturran gainean, pelbizan lurrera, taloiak atzera eta zabaldu. Eta botaten atzerutz noia. Oso, ondo. Eskerreko hankia zingu berdina, bale? Hartu eskerreko hankia gora eta atzera. Botaten hankia bi eskuan artera. Bueno, aberto paukotez, nire erara, hankia, eskerreko hankia belaunan gainean, atzeko hankia luze. Vale? Eta orduan estabilidade bat. Pentsau guro zuela, hanka bat bestian amoan ekarri apurtxo bat horrek, emongoz, energia bat tronkoa inkorporatzeko. Bai, eta hemen hauela, tronkoa gurot izarretik urrin ju, bai? Ekarten moan, nire pelbizan gainera. Eta hor hartukot, estabilidadea dakotenia, hartu arnazia eta bi eskua gora. Eta lehenengo exhalazioan sorbaldak eta aurpegi hori relaja bengot. Bale, hartukot arnazia, tronko hori luze, eta aurreko belaunamo biubarik exhalazioan jiraukot atzeko hankia 80 gradu, bai, besuak luzatukot eskua bera begira eta begiradia aurreko eskura. Arnazketa bat hemen. Aurreko belaunak apuntauko dau biaz txikirutz apurtxo bat. Eta atzeko hankia dakot firme. Inhalazioan eskumako eskua atzerut eta deskantzau, bai, aurreko behiztar hori, ekarri eskerreko eskua zerurutz eta atzerut, eta botaten jirau. Jirau, eskerreko hanka hori, oindala aurrekoa, eta oin eskuak lotuko tatzian, baiz, gure lumbarran atzian, eta sorbaldak konektau bengot. Asike geldituko gara, gure eskuak helduta hor. Eta ingot lehengo berdina, baina oin esku barik, ez? Orduan, hartuko hemen arnazia eta lehenengo noia bihotzakin zentrorutz, aurrerutz, bai, burua soltaukot, eskuak karreko gainetik, baina eutziko tapurra sorbaldan pixua, ez ala jauziko belarrik jarutz. Bale, eta ingotena da, poliki-polikit nire bihotza tronkoa eskerreko hankarutz, eruan nahi aitzen da lekura. Eta gero poliki-poliki eskumarutz. Bale, hankak belaunak bez, doblau barik. Oin doblaukot eskerreko belauna eta noia, ez? Apur bat ipurdisa, eruaten nire eskerreko belaun erutz. Oin luzatukot eta eskumako belauna doblaukot. Hartu berdira bi hankak luze, bota eskerrera. Eta hor da, ez? Aberraldoten jirau. Nire esterian aurrera eskubarik. Bestela apoiau, apurra joku moan, bale? Eta atzeko belauna apoiaukotor. Eta ja horren hau benean, eskuak soltaukot. Eta hartu arnazia bi eskua gora. Azkenengo partian gauz, bale? Botaten guazen eskumako eskua, iztar, gemelo, taloira. Hartzen dunean, ez, eskerreko laterala horro ondo zabalduko. Botaten dunean, bajatu zer dira, eta oin torzinuen bukatuko. Bale, jarreko nahi zola, ikusteko. Orduan, hartu arnazia bi eskua gora. Exhalazioan jira hau, ez, aurreko bihotza, aurreko belaunerutz eta guazen eskumako ukondua. Belaunan kanpotik, bai, eskerreko eskua da hor gerrixia, sorbaldia esateko atzera eruateko, eta oinek harreko, baina sorbaldia mobiu barik. Tak, bai, sorbaldiak aur jarraiketan dago eta eskua eskuan kontra, presiona. Eta orduan oin gura dauenak, probableke ez, exhalazioa atzeko belauna jaso, eta arnazketa bat hartu hor. Bale, eta poliki-poliki eskuak hankan bi aldetara,
Luzatu horreko hankia alderantzizko ube. Arnazketa bat alderantzizko ubean. Eta oin nere belaunak zabalduko testerian zabalerara. Apoioko tenpeinean nere bihatz potoluak bata bestiak inikuketan. Ure oinari emuten presentzia hori. Ipurdisa eruangot taloirutz. Eta bekokisa lurrerutz. Ura bosue relajau bezuak, apoiau bezaurriak. Ai, eta gelditu horri irulau arnazketa. Estimula hor zuen hirugarren begi hori bekoki erdixian. Relajau mandibulia. Ez da harxa. Iruan arnazia bizkarran atzekalde danera. Sentiu zuen lumbarra bebeteten. Eskertu gorputzeko parte bakoitza. Konektau parte bakoitzakin. Organo bakoitzakin, zelula bakoitzakin. Ez gogoratu dala zuen templo sakratu hori. Una hartu etortizatzuen edozein pentsamentu, sentimentu, emozio, bezarkatu iujare espazioa, danari. Eta poliki ekarri eskuak aurpegi ondora. Lagundu eskuak inkorporaian. Eta etzingo gara gora begira, bale? Orduan, etzingo gara bizkarra apoiauta. Eta gure hankak badatoz zerura. Mezuak bebai. Eta hori solta, orkatil, eskutur, belauna. Gura bezu eskuak atzera eruan. Itxi momentu baten hanka goixan. Gura bezu ez hankakin mugimendu batin, oin dauzela tipo gorutza, eskein iguro zuena. Eta ekarri hankak lurrera. Bezua gorputzan aldetara, luzatu oinak esterian zabaleran. Ekarri apurtxo bat zuen omoplatuak, lumbarretik gertu hau. Sorbaldak lurrerutz jare jausten eskua gora begira. Eta ingu olako errepaso azkar bat, baina kompletua gure gorputz fiziko danana. Relajau hanketako bihatzak, enpeiniak, hankaplantak. Taloiak, relajau orkatiak, bernak, gemeluak, belaunak, relajau iztarrak, aurretik atzetik, lateraletatik, relajau ingle horrek, eta relajau zuen sakro hori, zuen pelvis hori, zuen tripian, zona dana. Relajau lumbarrak, saietzak, aurretik, atzetik, lateraletatik. Relajau bularralde dana, bere direkzio danetan. Solta hor relajau bebai lehundu bihotza. Eta relajau sorbaldak, besuak, ukonduak, eskuturrak. Relajau eskuak eta eskutako atzamarrak. Relajau lepua estarrixa. Relajau agua, mandibulia, espaina, mingaina. Masaia, begixa, bekainak. Zuen belarrixak. Bekokisa, hirugarren begixa. Relajau dana, rekonoziu dana, eskertu dana. Onartu gorputzeko parte danak, zarein dana.
zuen osotasunean. Eta ospatu, zuen barruan egotian privilegio horrekin, o privilegio hori hobeto esan da. Eta ban arnazten, era atsegin baten. Igual gurose arnazketa lasaixa, poliki, igual gurose arnazketa sakon bat. Detektau aber zeintzu dian zuen bihar edo desio horreik. Konekto zuen barruko desio horreikin. Entzun, mimau, eskaini, eskertu. Eta guazen poliki, hemendik iratzarten urtetera mobiu hanketako bihatzak, eskutako atzamarrak. Horkatil eskutur belaunak ukonduak, zorbaldak, mokorrak, bai, aktibau, iratzarri gorputz dana. Eskerketan zuen barruan egotiaz. Ekarri belaunak bularrerutzu momentu baten, eta eskumako beskua luze, guazen inklinaik ere eskumako alderut, eskerreko eskua etorko da, lurrera, bularran aurretik. Arnazketatxe bat hemen, eta poliki presiona eskerreko eskuakin, eta inkorpora jazarriako postura horretara. Eskuak bularran parian, esku bat bestian kontra Angeli mudra, begisak itxi. Eta hain olako azkenengo konexio hori zurekin. Eskerketan baloraien, apreziaien, onarketan garena gure osotasunean. Permitien, garena izaten, sentilen duna sentilen. Eta okotza bularrera inklinau apurtxe bat aurrerutz, eskerrik asko dan hori namaste. Eta poliki inkorporau, zabaldu begisak, eskuak soltau. Eta bueno, eskerrik asko, ordua etorxat aur gainera. Bueno, esan dakoa, bale? Eskerrik asko horregoteatik, saioen eikan danetan, espero presentzial ikustea, eta hori, gogoa dakona edo, maiatzean egualdiona egiten dagoenean, kanpuan praktikaitea beste gauza badala, hola pantailan eta etxian baino. Animau, bale? Venga, hurrengora arte, laizter arte, eta ondo segi. Agur.